Lehendakariak gobernuaren 2 urteen balantzea egin du eta berak zein bere gobernuak auzitegien erabakiak errespetatzen eta onartzen dituztela gogorazteko aprobetxatu du. Horrela, auzitegi gorenak Bilduren gaineko hartutako erabakiari buruz hitz egin du. Lehendakariak mantendu du Eusko Alkartasunaz dagoela ETAren zerbitzura, ez da alternatiba ere ez dutela ETAren estrategian parte hartzen. Lópezek bere gobernua euskal gizartearen benetazko arazoei erantzuteko eta Euskadi modernizatzeko lanean dabilela azpimarratu du. Gauza asko aldatu dira 2 urten hauetan, eta gehiago daude aldatzeko oraindik. Normaltasuna eta lasaitasuna ekarri dugu euskal politikara, terrorismoari tinko aurre egin diogu, euskal gizartearen pluraltasuna defendatzen ari gara, krisiarekin amaitzeko neurriak hartu ditugu eta etorkizunean gure ongizate estatua mantentzeko beharrezkoak diren erreformak martxan jarri ditugu. Prentsa askatasunaren egunean lehendakariak berak eta bere gobernuaren kideek kazetarien galderak erantzuten jarraituko dutela ohartarazi du. Deklarazio hitziak ekidituz.